Kristorekin guk fede bera, bataio bera, bera jainkoa, jaunen jauna guztion aita. Corpus batean zati asko bihotze bat, espiritua bat eman digu jainkoak. Argatik gora diogu, Kristorekin guk fede bera, bataio bera, bera jainkoa, jaunen jauna guztion aita. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok apaltasunez, eskadiezaiogun jangoikoari barkamena, presta ditzagun gure bihotza Eukaristia ospatzeko. Jesus jauna, galdurik zegoena bilatzera etorri zarena, erruki jauna, Jesus jauna, guztien erospenerako zeure bizia eman duzuna, Kristo erruki, Jesus jauna, zeure seme alabak zakabanatuak biltzen dituzuna, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzara betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Zaindu familia hau, jauna, zeure betiko maitasunez, eta gure esperantzaren oinarri bakarra, zure grazia zerutarra denez gero, argaitzatzu beti zeure babespean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida, gizaldi eta gizaldietan. Erregeak lehenengo liburutik. Egun haietan Salomonek jaunaren aldare aurrean zutik, Israeldarren batzar osoaren begietan, eskuak zerurantz luzatuz, honela egin zuen otoitz. Jauna, Israelen jainkoa, ez da zu bezalako jainkorik, ez goian zeruan, ez behian lurrean. Betetzen duzu ituna eta onbera zara zure aurrean bihotzez zintzo dabiltzan zeure zerbitzariekin. Baina egia ote da jainkoa lurrean biziko dela. Zeruak eta hortziaren zabalak ezin zaitu eduki, eta nola edukiko zaitu bada nik eraiki dizudan etxe honek. Baina jauna, ene jainkoa, adiezazu zeure zerbitzari honen otoitza eta eskaria. Entzun gaur zure aurrean egiten dudan oiua eta otoitza. Begira etxe honi gau eta egun. Zure bizilekua hau izango dela esan bai duzu. Entzun beraz, zeure zerbitzariak leku honetan egiten dizun otoitza. Entzun zeure zerbitzari honen eta zeure herri Israelen eskaria, leku honetan otoitz egitean. Entzun bai, bizizaren lekutik zerutik. Entzun eta barkatu. Jaunak esana. Bai maitagarria zure egoitza jaun ahal guztiduna. Bai maitagarria zure egoitza jaun ahal guztiduna.
Txoriak aurkitu du etxea, baita enarak ere kumeentzat abia. Zure aldareak jauna ahal guztiduna, ene erregea eta ene jainkoa. Bai maitagarria zure egoitza, jaun ahal guztiduna. Zorionekoak zure etxean bizi direnak etengabe zugoresten. Oi jainko, begira, honez gure babeskeriari. Begira zeure gantzutuaren aurpegiari. Bai maitagarria zure egoitza, jaun ahal guztiduna. Aleluya, aleluya, aleluya. Makurtu nere bihotza ene jainko zeure mandamentuetara, eta emadazu zeure legea doaintzat. Aleluya, aleluya, aleluya. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. aintza zuri jauna. Aldi hartan, Fariseuak eta Jerusalendik etorritako lege maisu batzuek hurbildu zitzaizkion Jesusi eta irakasleetako batzuek eskukutzatuekin, hau da, eskuen garbikuntza egin gabe, jaten zutela ikusi zuten. Izan ere, Fariseuek eta Juduek oro har, ez dute jaten lehendabizi eskuak arretaz garbitu gabe, zaharren ohiturari tinko eutziz. Azokatik, etxerantzean ere, ez dute jaten garbikuntza egin gabe, eta badute ohiturazko beste 11 bete behar. Hala nola, edalontzi, pitxer eta zuien garbiketa. Horrela bada Fariseuek eta lege maisuek galdetu zioten Jesusi, zergaitik ez dute zure ikasleak zaharren ohiturari dagokionez jokatzen? Nolatan jaten dute esku kutsatuekin? Jesusek erantzun zien, itxurazaleak halakoak. Ederki asko esan zuen zuetaz Isaias profetak honako hau idatzi zuenean. Herri honek Espainez ohoratzen hau, baino nigandik urruti du bihotza. Alferrik naute gurtzen, hauen irakaspena giza agindu utza da. Zuek jainkoaren agindua bazterrera utzi eta giza ohiturari eusten diozue. Eta jarraitu zuen, bai, lasai zokoratzen duzue jainkoaren agindua. Zeuen usadioak ezartzeko. Esate baterako, Moisesek esan zuen, oratu aita eta ama. Eta aita naiz ama madarikatzen duenak heriotza zigorra izango du. Zuek berriz, beste hau diozue. Norbaitek aitari edo amari esaten badio, zuri eman behar nizukeena korban da, hau da tenplurako opari, halakoak ez du aitari eta amari ezertan lagundu beharrik. Horrela, jainkoaren hitza balio gabe uzten duzue, zuen arteko usadioengatik. Eta horrelako asko egiten duzue. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. atzo evangelioan ikusten genuen, nola jendeak Jesus ikutzen zuen, gaixoek ikutzen zuten eta sendatua gelditzen ziren, eta gogorazten genuen, Jesus ikutzea ez dela sendatzen zuna, baizik eta ikutzea fedez, hau da, bihotzez ikutzea Jesus, konfidantzaz, maitasunez ikutzea Jesus. Horrek egiten zuen posible Jesusek gero gaixo haiek sendatzea, mirari haiek. Eta gaur ere, Elisearrekin daukan
Jesuse daukan diskusio horietan, askotan agertzen da evangelioan, Jesus farisearrekin hitz egiten eta beraien jokaera zuzentzen, gaur ere hortikan dijoa asuntoa. Ze Jesusek farisearrei gogorazten die, beraiek egiten dioten akusazioaren ondoren, bere ikasleak ez direla besteen bezala konportatzen, purifikazioak eta garbiketak egiten, zuzten lege eta tradizioek arabera, eta Jesusek esaten die itxura zaleok alakook, beste toki batzuetan hitz horragoak erabiliko ditu beraiek kalifikatzerako orduan, itxura zaleak esaten du gaur, itxura zaleak, beste toki batzuetan esaten die, bai, kanpotikan ederra zate, baino barrutikan usteldua zaudete, bihotza deukazue, gogortua usteldua. Eta gero esaten du herri honek, Jeremias profetaren hitz batzuk jasoz, esaten du hitz honek, herri honek Espainez oratzen hau, baino nigandik urruti du bihotza. Eta arrisku hau azken finean deno daukagu. Horregaitikan behar dugu egunero bihotz berritu. Ez pentsatu gure kristau bizitzan denaia lortua daukagunik, edo argi daukagunik, edo egina daukagunik. Gure bihotza beti hobetu dezakegu eta bihotz berritu beharra daukagu. Azken finean, kanpotik egiten dugunak engaina gaitzazkegu ere. Kanpotik gauzak ongi egiteak eta besteen aurrean itxura ona izateak hori kontuz ibili behar dugu, ez? Horrek engaina gaitezke. Importanteena da bihotza nola daukagun. Eta hori, bakoitzak egin beharreko ejerzizioa da, bere bihotzera sartu eta jainkoarekin hor dialogo hortan, hitz egiten, otoitz hortan, ikusi zer hobetu behar dudan nire bihotza maitasunez bizitzeko, hau da, errukitsuagoa izateko besteekin, ez epaitzeko inoiz inor, eta gertutasuna izan batez ere sufritzen dutenekin, hau da, hori da importanteena, gure bihotzean, gure barnean daukaguna eta nola gauden, nola dugun gure bihotza. Eta hori zaindu behar dugu, hori jorratu behar dugu. Eta askotan, ekibokatu egingo gea. Hobe da ekibokatzea hortan, maitatzen, besteen alde eginez, itxura ona ematearren ezer egin gabe. Argi dago baita ere. Talentuen parabolak ere hori gogorazten digu, ez? 3 pertsonak talentu desberdinak hartu zituzten, baino 10 hartu zituenak, 10 gehiago ekarri zituen zergaitik, maite egin zulako. Eta nahiz da, ekibokatu 1000 bidar, igual ekibokatu ingo zen askotan. Eta 5 jaso zituenak ere, bere lanean jarri zituen. Eta nahiz da, ekibokatu. Barkamena eskatzen da, apalez, baino importantena da, atera zituztela beste 5 eta beste 10. Baino, arazoa da, bat jaso zuenak areketzun ezer egin. Ez ekibokatzearen, ez gauzak itxuraz ongi mantentzearen, hau da, ona izatearen, etzun ezer egin. Eta hor daukagu gakoa, ez? Hor dago arazoa. Eskatzen diogu, jainkoari eman diozegula bihotz onori eta bihotz berritu gaitezela egunero. Hala izan dadila. Guk eskatu beharrik ez badu ere, eskariak egitean, geure uste ona erakusten diogu jainkoari, esan diezaiogun beraz, entzun aita gure eskaria. Entzun aita gure eskaria. Elizaren alde Jesusen odolak garbiturik eta piztuerak argiturik, utzegite guztiak gainditu eta Jesusek nahi bezalako batasunean bizi dadin, egin dezagun otoitz. Entzun aita gure eskaria.
senar emazteen alde izan ditzaketen zailtasunak, haserreak eta eramanezinak maitasunaren indarrez baretu eta elkarri emandako hitzean leial iraun dezaten, eska diezaiogun jaunari. Entzun aita gure eskaria. Haur eta gazte abandonatuen alde lagun egingo dien zenidea aurkitu dezaten eta egoera horretara eraman dituen miseria eta injustizia zuzentzen saia gaitezen egin dezagun otoitz. Entzun aita gure eskaria. Jainkoaren hitza entzutera eta jaunaren afaria ospatzera bildu garen onalde, desleialkeria guztiak barka diezaizkigun eta Jesusen jarraitzaile zintzo bihurgaitzan egin dezagun otoitz. Entzun aita gure eskaria. Begira, iezaiguzu urrikariz aita eta entzun bihotzonez gure eskaria balak. Jaso Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu, biaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau. Matzondoaren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu zorionaren edari. Bedinkatua zu orain eta Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jainko gure jauna gorputzeko ahuldadean guri hausteko egin dituzu ogiardoak. Eusteko egin dituzu ogiardoak. Egitzatzu guretzat betiko biziaren sakramentu ere, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espiritu gora bihotzak, jauna ganda euskagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zu. egoki da bai, zu gorestea jauna eta guzti santu egoki eta zuzen, zuri itunaren eta bakearen jainko horri eskerrak ematea. Zuk Abrahami deitu eta bere lurraldetik ateratzeko agindu zenion, eta herrialde guztien aita egin zenuen. Zuk Moises sortu zenuen, zeure herria askatu eta agindutako lurraldera eramateko. Zuk historiaren azken aldi honetan zeure semea bidali duzu, gure arteko bat izan eta gurekin jorromez egin zedin. Gu pekatutik eta eriotzatik askatzeko, espiritua ere isuri diguzu nazio guztietatik herri berria egiteko. Herri honek zure erreinua izango du jordua, zure semea alaben askatasuna bere lurralde, maitasunaren agindua bere lege. Zure ontasunaren doai hauegatik, aingeru eta santuekin batean, zure aintzaren gorazarrea abesten dugu pos batean. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzkan zure diztirak. Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan.
Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada, santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat, berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, bere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta zunberri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, diaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Ignazio gure gotzainarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, gogoan jauna, itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur gogoan gu peio eta hildako guztiak ere aritzazu, zeure aurpegiaren argitan izakizkiguarren guztio betiko bizia iritsi dezagun, Angoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean ore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu aur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzatzu tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, gure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Egira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoaden bezala, maiozu Elizari bakea eman batasun. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituari. Angoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu.
Hona hemen, Jaungoikoaren bildotza, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, mai ontara deituak, Hauna ni ez nahi, Señor, zunere etxean sartzeko, baina ezazu bat eta sendatuko nahi. Ona bildotzestia, egiazko ogia, erudik maitea. Gure hartzainona da egilea, aitarik maitena, zeru emailea. Ona bildotzestia, egiazko ogia, zerutik da jaitxia, jainko maitea. Ostian zaudela, deguzinezte, zeruan bezala, orgu maitatze. Ona bildotzestia, egiazko ogia, zerutik da jaitxia, jainko maitea. Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, ogi eta kaliza berean guk parte hartzea nahi izan duzu. Egizu Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik betiko fruitu ugari munduaren salbamenerako. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedinka zaitzatela Jaungoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jainkoarin. Agur Jesusen ama, Virginia maitea, agur itxasoko izar, dizdiratzaile. Agur zeruko eguzki,
taia eta estalpea, agur pekatarien, taia eta estalpea, baina zugandik alde, bihotzak ezin du, zure gana dijoa, zugan bizi. Virgin paregabea, bedeinkana zazu, agorra manerea, agur, agur, agur.